Euskaraz sartu, ta somatzen dut, begirada ditxosoa. Berak alanik nork jaso ote, du hizkuntza erasoa. Batzuen ustez euskarak dauka, zaporen gazi gozoa. Mi berean izan daiteke, eroso deserosoa. Testigantza bat eta beste bat, puntuz puntuko trazoa. Ulertu dugu ez dela soilik bakar baten arazoa. Hizkuntza jakin ta erabili ez, jomuga gu izan gara. Gazte izateak sortu dezake nahi gabeko zenbait traba. Baina norbera nola errotu hizkuntza batean ara. Hanka sartzeko lokatz putzurik inon eskaintzen ez bada. Gaurkoetatik luza nahi bada, biharrera begira da. Aniztasunez ta errespetuz berritu daigun euskara. Lehen geneukan zama ohiturak aldatzeko beharra zen. Baina gizarte digitalera nola murgiltzen goazen. Orain badago euskalgintza bat erronka berriak jartzen. Ta bitartean ariko gara gazte sareak eratzen. Ondo eginak egitekoak hizkuntzatik konspiratzen. Segiko dugu euskara osatu ta gu euskaraz osatzen.